Gaur hemen mobilizatu gara Iruñean, 100 pertsona, etxe bizitzaren negozioari ez esateko eta etxe bizitza eskubide unibertsalaren alde. Bueno, ikusten duguna da, gaur egun pobretze prozesu betean gaudela, ez? Langile klasearen geruza guztiak pobretzen ari dira eta etxe bizitza da horren kausarik nagusienetako bat. Esaten dugunean guztiak, badiogu, lehenago hipoteka batera sarbidea izan zezaketenak orain alokairura kondenatuta daudela, alokairu librean jada bizi zirenak orain Nasubinsaren zerrendak betetzen ari direla, gaizki zeuden edo okerren zeuden pertsona horiek kale egoeran edo egoera oso kaskarretan bizi zirenak ikusten ari direla nola estatuaren baliabideak murrizten ari diren, ez? Eta, bueno, nabarmentzekoa ere, gizarteko sektore zapalduek era bereziki nabarmenean bizi dutela arazo hau, ala nola, esan dezakegu, gazteek, emakume langileek eta bereziki biztanleria migratuak edo arrazializatuak. Batzuentzat eguneroko arazoa den hau, gertatzen dena da beste batzuentzat negoziorako aukera dela, ez? Hitz egiten gara etxe jabe handita txikiei buruz, funts putrei buruz, instituzioei buruz eta era guztietako enpresei buruz. Claro, alde batean jabetza pilatzen da eta beste alde batean pobrezia, ez? Eta testu inguru horretan politikariek egoeraren larritasuna ikusita egiten dutena da presaka atera promesa faltsuekin, ustezko hobekuntza batzuekin, baina guk ikusten duguna da hobekuntza horiek guztiak faltsuak direla, ez? Errealitateak agerian utzi duen moduan, ze egoerak aukerrera egiten du etengabean. Eta gainera, ikusten dugu alderdi politiko guztiek partekatzen dutena funtsezkoena, ez? Edo kontsentsu bat dagoela euren artean. Eta hori da, etxebizitzaren arazoari konponbidea eman behar zaiola etxebizitzaren negozioa sustatuz, edo etxebizitzaren negozioaren bitartez. Beraiek diotena da, etxebizitza eskaintza falta bat dagoela, baina hori ez da egia. Osea, arazoa gure ustez da etxebizitzarako sarbidea, ez? Hor dago arazoa. Eta interes espekulatzaileen menpe errentagarria bat direla, utxik, erabilera turistikora bideratuta eta bar, eta bar. Uste dugu, promesa guzti hauek faltsuak direla, uste dugu neurri hauek ez dutela benetan erroa hartzen, eta uste dugu aldaketa edo neurri batzuk hartzen badira espekulatzaileen boltsillotatik eta negozioarekin etekin ateratzen dutenen tatik atera behar dela. Zer negozio izaten den bitartean, ez da eskubiri bat izanen. Gaur, Iruñean bildu gara, uste genuelako Nafarroak eta Iruñerriak bazituela ezaugarri konkretu batzu eta gauza asko errebindikatzeko, menda gaude eragik eta kolektibo anitzak etxebizitzaren auzia lantzen eta beharrezkoa zen mobilizazio bat Iruñean egitea. Baina mobilizazio hau ere izan dadila impulso bat abenduaren 14an Bilbon antolatu den manifestaldirako eta deia luzatzen dugu autobusak antolatuak ditugu Iruñerri guztian Bilboko kaleak betetzeko.